zurro, ez dira itxali, isota krito, lura aukera, gure lurra, zorro zaurre, lur muturra, gurekea, pizturik dago, aiena dugu nahiak hau, gure aukera, gure lurra, zorro zaurre, lur muturra, la arboleda, mehatzaldea, Barakaldo, pueblo arriba, Barakaldo, pueblo arriba, la arboleda, mehatzaldea, zuen honietan, hainbaz maitea, kumeak lanean, 20. mendean, mikroak, gure arma, Barakaldo herria. Leku berdin batean, plaza baten erdian, ote baten bazterrean edo kale gorrian, urrunban entzen ditu horma sendo batek, haien arteko desberdintasunek, izaerak naskerak, pentsatzeko berak, bihurtzen ditu arraro, ezberdin zeharo, ez gara berdinak esaten du batek, kontrako adio, ramsizin honek, arazo nagusia, harreman urriak, horrelakoek betetzen dituzte herriak, horren errudun dira estereotipoak, desberdintzen dituen irudi zakarrak, oraindik ez da itxali, industriaren kea! Oraindik ez da itxali! Oraindik ez da itxali, industriaren kea! Bizirik dira, oroitzapenen aizea, oraindik ez da itxali, industriaren kea! Oraindik ez da itxali, industriaren kea! Oraindik ez da itxali, industriaren kea! Bizirik dira, oroitzapenen aizea! Bale, mila esker! Mila esker! Gasto Maria!